Arbolarteko taldeak. Asteartero, Arbolarteko berbalagun taldea elkartzen da euskara mantentzeko eta zentruan normalizatzeko. Talde honetatik beste bat sortzen da ginkana hau egiteko, eta elkartzen garen bakoitzean, komunikatzen garen bakoitzean, baita WhatsAppen bidez ere, beti euskeraz egiten dugu. Arbolarteko berbalagun eta ginkana taldeak euskarak arnasa hartzen duen guneak dira. Herriko kantariak. Parte hartzen dugun kantarietan hilean behin. Abesten ditugun abesti guztiak euskaraz dira. Eta une honek inguruan ditugunekin euskaraz ere hitz egitera bultzatzen gaitu. Naiz eta kantaritik kanpo gaztelaniaz hitz egitea. Gure herriko kantariak euskarak arnasa hartzen duen guneak dira. Merkatuak. Merkatu batzuetara joaten garen bakoitzean. Durangora, Gernikara, produktuak saltzen dizkizuten baserritarrek euskaraz hitz egiten dute eta euskaraz erostera gonbidatzen gaituzte. Horregatik, merkatu baten bertoko produktuak erostera joaten garenean arnasgune bat da. Tabernak. Gure inguruan badira taberna batzuk arnasgune gisa hartzen direnak. Langileak eta bertan egiten diren jarduerak euskaraz egiten baitira. Durangoko Plateruena, Bilboko Kafe Antzokia, Alde Zaharreko Kaldarepeko taberna eta bar. Gure herriko hainbat tabernak euskarak hartzen duen guneak dira. Ospakizunak. Euskal Herrian ospakizun asko egiten dira, euskararen erabilera sustatzeko, hura maitatzeko eta zabaltzeko ere. Euskaraldiak, korrika, ikastolen elkarte eta eskolen publikoaren eguna, Santo Tomas, eta abar. Euskal Herriko hainbat jaietan euskarak arnasa hartzen du. Elkarteak. Badira euskararen erabilera sustatzen duten elkarteak. Deustun Berbaizu elkartea adibidez. Gertuko pertsonei banatzeko euskarazko aldizkariak ere argitaratzen dituztenak. Presa aldizkaria. Aldizkari hori irakurtzen ari garenean euskarak arnasa hartzen du.